Hamaseigarren orrialdeko 14. ariketa honetan, eskatzen dugut idazteko idazkera zientifikoan, hemen agertzen diren zenbakiak. Gogoratu idazkera zientifikoan, 0 ez den zifra bakarra, koma aurretik, koma aurretik 0 ez den zifra bakarra duen zenbaki amartar bateaz bider amar ber zeo zer adierazten dira, Kasu honetan, egin behar duguna da, koma hemen egon da, onaino ekarri, Bera, izango da, 3,2 bider, claro, hau zenbakia txikitu dugunez, berritzaileri gehi bat egin behar dugu, beraz, berzei. Beren kasuan, bardin, 7,5 bider, amar ber, minus lau gehi bat, txikitu dugunez zenbakia gehi bat egin behar dugu, beraz, minus iru. Hemen, 8,53 bider amar ber, txikitzen dugunez zenbakia, sortzironetik sortzira, basata txikitzea da, beraz, berritzari gehitu behar diogu, komak emondako saltu kopurua, beraz, gehi bi, behatzi. Hemen, gauza bera, 4,58, amar, eta bi saltu monduenez, eta txikitu denez zenbakia, barrun, gehi bi, beraz, minus bost. Hemen, iru, koma, hemen ipini behar dugunez, bi salto, zenbakia handitu dugunez, amarraren berredurra, ken saltu kopurua, beraz, lau. Eta hemen, 2,5, iru salto eman ditu komak, handitu da zenbakia, beraz, berritzailerik kendu, iru, beraz, amar bider, amar ber, minus sortzi. Vale?